Juanma, gaur bazkaltzeko Idia Zabalen, paella, noski? Bai. Itxura hona daga, Bueno, Usaina behintzat ona. baina bakizu usai eta itxurekin bakarrik ez da, hola. Hori egia da. Zenbat pertsonarentzako prestatzen ari gara? Bueno, etortzen dantzat. Baizea. Bai, Eta bai. milioi pertsona etortzen badia zer? Bueno, bada ona banau eta ez da. Agerua, jarri behar nuen. Bildurri gabe gola jaso. Horrela, hori data. Hone, txukulpak, makina azpi sartu lako. Dotore, etorri naiz, me kauen. Honet dauzke 120 kilo oliasko, 15 kilo irugiarra, barkatu, 15 kilo txistorra, Ze goxua, eta ze ordutarako egon behar da prest? ordu bik eta laurden, ordu bitardik. Itzuliko naiz. Ze mus ikusten dugu hau? Oso ondo, oso ondo. Ordu bat aterditan, soka dantza. Hori da, hori da. Eta gure politikariak nola ikusi dituzu dantzan? Oso, danak ondo, primera. Haze marroia, udaletxean lan egitea, Nahi loge. Ja, zerbait marku du, urte golbek gotzen da. Alkate jauna eta dana daude. Alkatea hor dijo lehenengo jaundioi. Nahi kondo, eh? Bai. Osa, etxaio egin eta gero hemen, jendearen aurrean. Ikusten mazu, ze pixu eta nola dauken da, nola salto, oso ondo. Alkate jauna, izerritan zaude? Bai, gu eskare, hola hoi eta holako saltoak eta berriko egiten, eta bai. Herritarra egiten zaien dantza bada, soka dantza, danok udaletxeko zinotzi guztik sokatik eskutik helduta, eta gero berain bikotek ere sartuta, eta bueno, gauza politxe da, tradizio politxe da, eta bueno, hoxe berreskuratzen, iaz hasi ginen. Ze pasatzen zaizu galtzertikin? Galtzerdik gora dihoazte. Ikusteko. Oso ondo, guapo, venga, orain. Hauek adibidez egiten dutena da, posizioa printzipala da adibidez, eta eskubikoan ga aurrea eman. Eta ezkergoa atzea. Osa, aurrea eta atzea emateko garraien, txaka, eta gero aurkakoa. Horun, egiten duzuela da aurkakoa. Atzea, oso ondo, eta berriro. Eta dantza eta gero egin behar da herri honetan. Apo, azkalduta, kontuk izan da. Eta patxaran hartu, pixka berotzeko, eta betikoa, ez? Iluntzan pasati buelta dein da. Andrea daguna, Andrea ekin ez daguna bakarrik eta ni bezala eta Ez dela bilatu. Bai. Ia ez da interesatzen, ia. Ia galduta da, Ia usai galduta, eraztarrena, ia. Oso na. Hombre, eta hori Valentzianok ez geanik. Hemen jogo die 900 bat razio. Txartela 2 eurotan erosten da. Merkea, ez? Hombre, eske herri festak hauet, tie. Euskadin janda eran. Zotz! Super goxua, Ona aldo, bai? Zango dugu, ba. Bai. Zeraingo zagardua. Zagardo berri, eta hemen bertatik bertara Idia Zabalen urteroko itxura, eta Ez da txarra, ez? Jarra. Goxua? Oso ona! Bukatu ez dudana? Ni akabatzen nahi eta gehi ez dut behar, baina oso ona. Ligatzeko pixka batek leku hona dela, ez? Bai gu bai urteko bentze. Leku bat egingo diazu? Bai. Ba, hemen geratuko naiz. Hombre, paella gutxi daukazue, Bai, bueno, nahi bat zoze sobratu da, Moldatuko gara? Bai, molatuko, Ba, hemen geratuko naiz. Idia Zabaldik, Marta Albira, Euskal Herria zuzenean.